Zaizogu gara izadi, Miren eta Iala. eta gaur arroz atxirlekin egingo dugu. Zagaiak hauek dira, baratzuria hori eta hori. Gatza, arroza eta arroz horia. Perezila eta txirlak. Itzoin, ura falta da. Ikusten duzuenez, txirlak ordu erdiz utzi dugu taper batean ondo garbitzeko. Baratzuriari azala kentzen diogu eta txikitzen dugu. Horrela geratu da. Orain olioa botatzen dugu. Orain zua bederatzi zenbakian ipintzen dugu. Dagoenean baratzuria botatzen dugu. Pertsona bakoitzareneko taza bat. Arrozaren taza batengatik 2 taza orduan. Gatza pizka bat botako dugu. Ardoz hori pizkatxo bat botako dugu. Gutxi gora bera, txorro bat. Orain 20 minutu uzten dugu. Gatzen denean, 10 minutu zirrak botatzen dugu. Azkenean perezila jartzen dugu. Gure toke final. Ze gozoa!